Egun honden hori, uste dut udal honen ardura ere badala, herritarrei zuzendu eta lasaitasunerako eta eskerroneko mezu bat zabaltzea. Eskerronekoa esaten dut Tolosako herriak egoera honi arduraz eta elkartasunetik aurre egitea erabaki duelako. Hartzen ari garen erabaki guztiak lehenesten dituzte osasun eta segurtasun neurriak. Eta neurri horiek elkarrekin eta elkarlanean lan egitera bultzatzen gaitu ezinbestean. Dakizuten bezala, udalak prebentzio mahai bat osatuta dauka eta egunero prebentzio mahai hori elkartzen da egoeraren jarraipena egiteko eta hartu beharreko erabakiak hartzeko. Erabaki guzti horien berri egunero sare sozialen bidez eta komunikabideen bidez jakinaraziko dizuegu herritarrei. Edonola ere, badakizute udala fisikoki itxita dagola, baina horrek ez du esan nahi udala lanean ez dabilenik. Telefonoz eta telematikoki jarri zaitezkete harremanetan udaleko sail ezberdinekin. Jakin baita ere, urgentzizko egoeratan eta aurretiazko zitarekin hartatzen dituela fisikoki herritarrak udal honek. Ez da lehen aldia Tolosa krisi egoera batean aurkitzen dena eta lehen bezala orain ere Tolosako herriak solidaritatez erantzun du eta bere laguntza komunitatearen mesedetan jarri du, ezta. Badago dagoeneko Golondres sare bat osatuta, gainera elkarte ezberdinak ari dira udaletxearekin harremanetan jartzen, bere baliabideak eta bere indarrak jartzeko egoerari aurre egiteko, ezta. Norbanako asko deitzen ari da baita ere mezu hori ematen. Konfinamentu egoera batean aurkitzen gera eta egoera honetan lehenengo egon litezkeen arrisku taldeak hartatu behar dira. Bigarrenik sortu litezkeen hainbat eta hainbat egoera aurrikusi eta horri aurre egin. Gogorarazi 010 telefonoa dezutela udalarekin harremanetan jartzeko. Momentu honetan laguntza modu horiek ondo egoki koordinatzeko lanean gabiltza. Hiru sail daude bereziki garrantzia hartzen dutenak krisi egoera honetan, gizarte zerbitzuak, udaltzaingoa eta herritarren arreta zerbitzua, baina jakin beste sail guztiak ere buru belarri lanean dabiltzala udalean krisiari aurre egiteko. Horregatik guztiagatik eskertu nahi diet bai udalangile guztiei, ordezkari politikoei baita ere herriko gremio ezberdinei, norbanako bakoitzai, azken finean Tolosako herriari elkar lanetik aurre egingo diogula modu egokian egoera honi.